Ariketa honetan, komutazio zelula bat, PV bikoitza M modulazioarekin, etengailuen distribuzio edo evoluzioa ematen digute eta galderetxo hauek egiten dizkigute. Datu guztiak ematen dizkigute. Ele ez, bera, tensio hauek, ele galdetzen dute bigarrenean, ja, hasi gaitezen, ja. Egoera egonkorrean dagoenean lan zikloaren balioa zehaztu. Osea, hemen egongo zen. Egoera egonkorrean, finkatuta intensitate ontara, ez dakigula zenbait den, esaten digute hor mantentzeko lan zikloa. PV bikoitza M modulatutako komutazio zelula honetan ze bat izan beharko da. Bale, hor duen, egoera horretan teorian ikusi genuen lan zikloa dela, hemen urdin jarri behar dut, lan zikloa kalkulatu genuen mantentzeko hemen 12 voltio, hemen 12 voltio jarrita, batez bestekoa tensio 12 baldin bada, intensitatea mantentzen da, gauza da, tensio hori lortzen dela, 48,0 seinale karratu batekin. Beraz, lan zikloa, seinale karratu horren lan zikloa, egoera egonkorrean, da ebi zatie bat. Ebi zatie bat, kasu honetan 12. Zati 48, berdin 0,25 da lan zikloa. Listo. Bigarrenean, bihurgailuaren duen ematen digute komutazio frekuentzia. FC esaten digute dela 25 kilohertzio. Beraz, komutazio periodoan niri gustatzen zait kalkulatzea eta kasunean dira 40 mikrosegundo. Horren badakigu hemendik onutza dira 40 mikrosegundo eta hemendik onutza 40 mikrosegundo eta orduan hau da laurden bat, beraz hau izan bera 10 mikrosegundo, hemen 10 mikrosegundo. Egoera hori izango zen, egoera egonkorrean. Horrela kalkulatu dugu, eta zer dabiltza eskatzen. Ea, kalkulatu, zein untartzea behar badegu, kizkurdura izateko plus-minus. Hau da plus-minus, hau da, hemen dikonuntza, plus-minus 2 amper, hemen 4 amper izan behar ditugu. Kizkurdura 4 amper. Bale, orduan, egoera egonkorrean, kizkurduraren adierazpenare kalkulatu genuen, eta hau zan bat zati L bider komutazio frekuentzia, bider. E bat, ken E2, 48, ken 12, bider E2, zati E bat. Hau kalkulatu genituen teorikoki, eta hemen denan daukagunez, hau 48, hau 12. Komutazio frekuentzia 25.000, hau 4 amper, eta mendik L atera dezakegu, eta niri hemen atera zait, baina ez fidatu, beti bezala, 50 mikroentrio. Listo. Be atala egin dugu, kizkudura hori izateko hemen, egoera egonkorrean, 50 mikroentrio, nekoak izango ziren, edo beharko gintuzke, hori mantentzeko. Bale, inuntzazio hori kalkulatu ondoren, zehaztu zenbat irango zuen hemen, osea, ese bat, denbora hau, T bat, hemendik onutza, nahi badegu bateria hontan, 280 batio ipini. Bale, potentzia denez V bideri, beraz, behar dugun batez besteko irref hori, baterian potentzia hori izateko, da, behar dugun potentzia, 280, zati tensioa, dela, almabi, hemen hau ateratzen da, 40 amper, 40 amper. Beraz, intensitate hau hemendik onutza igo beharko da, hau 40 izateko, baina kizkurdura daukagunez, hau igo beharko zen 42. Hau da, 42. Beraz, hemendik onutza, iruki honetan, hau da, 42. Eta hau kalkulatu beharko dugu, beraz, egin ezagun, irukitxo horren malda hau da, guzti hau, zati hau da, 42 amper zati bat kalkulatzea nahi duguna, berdin, bobinan gertatzen dena, bere tensio diferentzia zati L da, intensitatearen aldaketa edo bere malda ere bai. Hemen itxita dagoenean ese bat, hemen izan behar dugu 48 ken 12, 48 ken 12, 36 voltio, zati L, hemen kalkulatu dugu, beraz, hau izan behar da, 80 mikroenrio. Eta hemen dikte bat, atera zait niri, baina ez fidatu honekin ere, 1 mikrosegundo borobilak, 1 mikrosegundo. Beraz, ese bat, 1 mikrosegundo mantendu beharko enuke itxita 42 ailegatzeko, eta hurrengo 40 mikrosegundoko periodo horietan, 10 mikrosegundo egon berko da, ese bat itxita, tensitatea mantentzeko 40 amper horietan.